Azten gara orduan? Bale, itxoaina, jarriko krono. Bale, horrengoan bai. Kaixo, egunon, mi esker, zai egoteagatikan, ez dakit hautazkoa den edo behartuan zaudeten, baina ala ere mi esker, nire hitzaldiaren zai egoteagatikan, bai? Eta, bueno, ja uste dut hasi gaitezkela. Ba hori, bueno, nor naiz, ni naiz Ibai Ezpurua, bai, Irundarra. Eta, bueno, betidanik gustatu izan zait bai animazioa, bideojokoak, komikiak, bueno, pues el típico pack friki esan daitekena, ez? Eta hori, beti gustatu izan zait, edo nik uste dut, bueno, hemengo asko bezala, pues saiatzen gara afizioak edo bihurtzen ofizio, ez? Edo behintzat bideo bat erekin nahi ditugu hortikan, ez? Eta, bueno, horregatikan, ja, aspaldi, sartu nintzen Arte Ederretara, eta, bueno, han ezagutu nituen horien artean Igorta da David. Eta hori, Arte Ederretan esperientzia izan zen oso aberasgarria, batez ere lankideetatikan, ezagutzen duzun jendetikan, ikuste dut zuei ere antzera gertatuko zaizuela. Eta, bueno, berez animazio asko interesatzen zitzaidan, baina, bueno, gustatuko litzaidak pentsatzea asko ikasi nuela animazio aldetikan fakultatean, baina ez zen hola izan zetikan. Oso asignatura gutxi zauden eta nire ustez ez ziren oso txukun ematen, baina, bueno. Eta, bueno, behin fakultatetikan aterata, hasi nintzen ilustrazioak egiten, eta bar, eta, bueno, azkenean hasi nintzen, bueno, ari naiz hemen ordena pixkan nahi dudan bezala, 2015ean lagun batzuekin parte hartu nuen game jam batean. Ez dakit bakizuten zer diren game jamak, dira bideojoku sorkuntza maratoiak, bai? Jartzen dizute gai bat, eta dazkazu 48, 72 ordu, edo batzu badaude astebetekoak, eta bar. Eta dakazu epe mugatu bat bideojokuak sortzeko, bai? Hutsetikan. Uste dut ikusentzunetan gauza bere egiten dela, laburmetraiak eta sortzeko, bai. Eta, bueno, parte hartu genuen batean, eta izan zen kriton ateak erekitzen zaizkiz, nik beti bideojokuak sortzea ikusten nuen oso urruti, eta ez ezer egitetikan bideojoku bat sortzera, iruditu zitzaidan izugarrizko pausua, nahiz eta zein oso joku txikia zen, baina, bueno, eta, bueno, hor berreskuratu nuen pixka bat ere animazioa, eta hori egon ginen game jametan eta gure kapuz bideojokutxoak egiten eta horrela, eta bueno, estudioa izendatu genuen hiruren artean, ginela ni, Ibai Ezpurua, Iñaki Vázquez eta Gonzalo Sardón, erabaki genuen izena jartzea Zomorra Studio, bai? Eta hasi ginen pixkanaka egiten, jamak, gure artean egiten genituen bideojokuak oparitu, egiten genituen zerotikan, eta gero enkarguren bat atera zen, eta bar. Eta guzti honekin elkartuta aldi berean atera zitzaidan egon nintzen Kunsthallen, urte bete, irakasle moduan, animazio irakasle moduan, zegoenan animaziozko modulua. Eta gero hasi nintzen ia aldi berean Tabakalerako liburutegian leheno zela ubik, eta baina Media Lab. Eta hori bertan ere animazioa irakasten nuen, batez ere stop motion eta bideojoku sorkuntza, bai? Eta, bueno, guzti honekin, azkenean iritsi zen duela urte bete eman zidaten beka bat, Durangoko azokako sorkuntza beka eman zidaten, eta hori garatu dut urte betean, nahiz eta hondikan ere garatzen jarraitzen dudan, bideojoko bat izenekoa Barraka, bai? Berez laguntza zen Durangoko azokak ematen du urtero laguntza arte sorkuntzarako laguntza bat ematen du, eta hori aurreko urtean izan zen sorkuntza digitala. Eta ni aurkeztu nintzen bideojoku baten proiektuarekin pentsatu zetziatela emango, baina beti kexatzen naiz laguntzak ematen egoten dila oparitzen edo zeinari, baina ez bazara aurkezten ez dizutela inoiz emango ere, bai? Orduan jende guztia animatzen dut, laguntzetara aurkezte, bai? Eta, bueno, sarreratxo honen ondoren, erakutsiko izkizuet gare batean egindako bideojoku zahar batzuk, bai? Gure lehenengo bideojokuak eta bai, gero erakutsiko ditut berriagoak, ez dakit audioa, hau da egin genuen lehenengo bideojokua, 2015ean, hau Red Pants, galtzagorri bat, hau proiektu personal bat,
multijokalaria, Game Boy estetikako bideojokutxo bat, lagun bateri oparitutako bideojoku bat, hau gauza bera, baina bueno, hiru dimentsiotan esan daiteke. Hau grafikoak ez dira nerea. Hau bai. Orokorrean pixel artarekin hasi nintzen eta horrela bai, eta gero joan naiz teknika desberdinak probatzen. Hau da Guillotin prototipoa, eta hau da, bueno, berez lantzen ari naizen beste proiektu handia da horrela. Bale, eta orain jarraitzen dugu. Hau banaka egongo naiz. Bale, orokorrean hitzaldia da, bueno, ez dakit agian inork ez zekien, baina, bueno, berez da animazio bideojokutan da hitzaldia, bai, ongi etorri. Bai. Eta, bueno, erabaki dut hitzaldia banatzea atal hauetan, bai. Orokorrean, bueno, lehenengo erdia esan daiteke izango dela txuriak, bai, eta gero bigarren erdia izango da nik nola lan egiten duen, bai. Orduan, gainetikan, azalduko ditut oso gainetikan, nola egiten den bideojoku bat, ze software erabiltzen den, animazioa film batean egitea eta bideojoku batentzako egitea, bai, dauden desberdintasunak. Eta gero, bueno, estetikoki ze desberdintasun dauden, ez? Bueno, ze abantaila eta desabantaila dauden bideojoku bat grafiko errealistekin egitea edo grafiko estilizatuekin. Eta amaitzeko, bigarren erdia izango da ja, azalduko izuet nola lan egiten dudanik, bai? Ba, oain, bai, hau ezin da pasa, ez, bale. Bale, hau, pixkat, nik ez izango da, baina. Bale, bueno, ez dakit, zuzetako ikusi dut, orain bertan ari direla adibidez Unityko lantegi batzuk ematen. Orduan ez dakit hemen norbaitek bideojoku bat sortu duzut edo parte hartu duzut, norbait dago, zondo. Orokorrean pentsatzot hemen denak animatzen duzutela edo badakizutela edo hortan zaudetela edo ez, orduan, bueno, gehiengoa bai, ez? Berez gehiengoa bai, ez? Bale. Bale, bai, Davidek aipatu zian, orokorrean stop motion lantzen duzutela, eta horrela, ez? Ez dakit zer ikutzu zuten, hiru dimentsiotako gauzak edo ez? Bueno, nik azalduko dizut pixka bat, bideojoku bat egiteko ze jakintza behar diren, bai? Hauek dira jakintzak eta ez personak, bai? Azkenean jakintza guzti hauek egon daitezke, daude 6 jakintza, izan daitezke 6 persona, edo izan daitezke 4, edo izan daitezke 1, edo izan daitezke 1, edo izan daitezke 2, bai? Azkenean bideojokuak orokorrean esan behar dakat dela prozesu handi bat, orokorrean dendetan ikusten ditugun bideojoku asko direla 100 pertsonen artean eginak, direla AAA edo A3koitza ez deitzen zaiena, eta gero badaude ere bideojoku oso txikiak, izan daitezkela talde txikiek eginak, eta edo persona bakarrak, ni neukazien aldeon bakarrik egitetu bideojokuak, eta hori, bez dago pixkat industria eta gero zen mugimendu India. Daiteke, ez? Beste arte sorkuntzetan bezala, bai? Baina, bueno, bideojoku batean garrantzitsuena da programazioa edo programatzailea, bai? Programazio edo programatzailerik gabe ez dago bideojokurik. Bideojoku batek funtzionatu egin behar du. Osea, eduki dezakezun munduko gideo berena, grafikoak eta animazioak, baina hori bakarrikan ez da osatzen, bai? Hori programatzaileak eraiki behar du bideojoku bat hortikan, bai? Dira arau batzuk jarri behar dira, da erabiltzen dira motore desberdinak, eta programatzailea izateaz gain, eduki behar ditu bideojokuen jakintzak, bai? Bideojoku baten barne logikak nola funtzionatzen duen, eta bar, bai? Orokorrean, nire ustez behintzat oso zaila da bideojoku programatzaileak topatzea edo bideojoku programatzaile onak topatzeak, bai? Da, esan daiteke, piezarikan komplikatuena guzti hauetatik, bai? Gero hengo zen, hurrengo garrantzitsuena nire ustez behintzat, joku diseinatzailea, bai? Joku diseinatzailea izango da, jokuaren helburuak jartzen dituena, jokagarritasuna erabakitzen duena, pantailak sortzen dituena, hori, personai bat, erabakitzen duena, personai bat den, nola mugitzen den, edo personai asko diren, zer gertatzen den gauzatik bestearekin topo egiten duenean, personatek iten bat hartzen duenean zer gertatzen den, bideojokoak ze generokoa den, bizitzak dazkan edo ez, guzti hori, ez? Osea da, jokua benetan jolasterakoan nabaritzen duzuna eta ere dela oso garrantzitsua.
Gero egongo zen, nik deitzen duen grafista, bai? Igual grafista terminoa da arkaiko xamarra, nahi gustatzen zait. Grafista izaten da, persona bat edo multzo bat izan daiteke da, grafikoak egiten dituztenak, bai? Da, pantailan ikusten dugun guztia sortzen dutenak. Kasu honetan pentsatzen dut orokorrean, hemen garela gehienak grafista, bai? Ni neu berez hasi nintzen bideojokoak sortzen edo, grafista edo grafikoak sortzen, niri beti gehiago gustatu izan zait animazioa, ilustrazioa, diseinua, eta berez niri bideojokoak erakartzen ninduten alde horretatik batez ere, bai? Orduan grafistaren lana izango da, berez, personai eta elementu guztiak diseinatzea, koloreztatzea, animatzea, eta bar, bai? Ondorengoa izango zen, pixkat nahastuko nituzke, soinugilea eta musikaria, nahiko argi dago, musikari da musika egiten duena, esan beharra dakat, grafista, musikaria eta soinugilea eta gidoilaria ere guztiago behar dela jokagarritasuna den mesedertara egina, bai? Preferentzia izan behar duela beti jokuak eta ez grafikoak edo soinuak edo musikak, bai? Berez. Baina, batzutan bueltan ematen zaio horreri. Orduan, bai, musika eta soinua eta grafikoak egon behar dira pentsatuta jokuarentzako. Batzutan, adibidez, soinua beti uzten da albo batera, baina egia da soinu oson batzuk bideojokua hobetu dezaketela izugarri, bai, askotan sortzen diren giroak eta dazkan soinuak murgiltzen gaitu bideojoku batean, agian grafikoak baina gehiago kasu askotan, bai. Eta gero, azkeneko puntuan jarri du gidoilaria. Batzuetan izango da puntu garrantzitsuena eta beste batzuetan izango da ahaztu daiteken puntu bat, bai, azkenean bideojoku batzuk jolastuko ditugu historiagatikan, bai, historia jarraitzeko, eta beste batzutan, Tetris batek ez daka gidoirikan. Akziozko joku batzuk da aitzakia bat da benetan bideojokuan sartzeko, bai. Eta, eta gidoilariarena esan beharra dakat, edozein ez dela gidoilariare, nabaritzen da berez ere, ze joku dakan gidoionan zeinek txarra, bai. Denek edukitzakzkegu ideiak, baina gero ideia horiek garatzea beste kontu bat da. Hemen ere, nahiko arintz, azalduko dizuet, erabiltzen den softwarea bideojokak programatzerako garaian, bai? Hau izango zen programatzailearentzako, bai? Software ezagunena, ez dakit, orokorrean hemen bideojokutan ibiltzen zarete, pentsatu nahi dut, baiet, noizbait behintzat ibili zaretela, ez? Gehiago edo gutxiago, gaur egon, mila esker, ondo etorko zen. Niretzako bideojokua artea eta kultura da, eta da beste medio bat, orduan, ez dakit, nik uste dut gaur egun ere komikiak gutxi gora bera denek noizbait irakurri dituztela, izan zaitezke zaletuagoa edo ez, baina, gaur egun, metroan edo topoan ni joanean, batzutan ikusten dut nire inguru guztia bideojokutan jolasten, eta denak igual etxeko handereak eta horrela daudela Candy Crush ibiltzen, eta daude bideojokutan ibiltzeko forma desberdinak, da mediot oso zabala, bai? Hori, gehien erabiltzen diren erramientak programazio aldetikan dira Unity, bai? Unity da programa bat bideojokoak programatzeko, lenguaia desberdinetan, eta egin daitezke bideojokoak irudimentsiotan, bidimentsiotan, egiten dira joku hasi berrientzako berez nahiko ondo dago, eta egiten dira ere joku saltzen diren joku serioak, esan nahi dut. Eta Unity erabiltzearen abantaila handia da, hain zabaldua dago, honen inguruan informazioa bilatzea eta laguntza bilatzea oso erresa dela. Nik ez dakat ideiek nahi esan, Unity erabiltzen. Gero dago Godot da Unityren oso antzekoa, baina da erabat askea eta doakoa. Orduan pixkanaka ari da gero eta indartsuago egiten, eta da Unityren oso antzekoa. Ere egin daitezke bideojokoak bidimentsiotan, irudimentsiotan, personatentzako edo multijokalariak edo, Game Maker da bideojokoak sortzeko beste herramienta bat, da ordainduta baina nahiko merkea, eta da bidimentsiotan bideojokoak sortzeko. Gero dago Construct, berez etzen asko erabiltzen, baina egunetik egunera gero eta gehiago erabiltzen da. Da nik erabiltzen duen programa, nik programa hau gabe, oain bertan ezingo nuke bideojokurik egin. Ez diate ordaintzen, hau esategatik. Eta hori, Construct nik oain bertan dago 3. bertsioan, eta Construct duen abantaila handia da, dela oso bisuala, bai? Beste programak dira kodigoa pikatzera,
programatu behar duzu, lenguaia simpleagoa edo konplexuago batean, baina kodigoa aplikatu behar duzu, bai? Construct aldiz, da askoz bisualagoa. Jartzen duzu arauak, ez dakit, persona honek, objektu honek topo egiten duenan objektu honekin, zer gertatu behar da? Sortzea beste objektu hau. Da oso simplea da. Oso simplea da hasteko. Edo behintzat proiektua sortzen hasteko, bai? Prototipoak egiteko eta hori pila gomendatzen dut, oso azkarra da. Eta gero Unreal Engine, nik uste dut hemen bideojokutan jolasten baduzuten, nik uste dut Unreal ezagutuko zutela, orokorrean, bai? Unreal Engine da hauetan konplexuena eta aldi beran da ere joku potolo edo potenteenetan erabiliena da, bai? Osa, berez, bideojokuen tikan programatzaile bezala bidearekin nahi baduzu, berez erabilienak dira Unity eta Unreal, bai? Baina egia dakian erresagoa dela hastea Construct edo GameMaker batekin, bai? Vale. Igual pika muy torrones. Bale, hauek dira, berez guretzat interesgarriak, eta nik uste dut ezagutuko dituzunetenak ja desente, ez? Hauek dira, orokorrean grafikoak sortzeko erabiltzen diren programak edo gomendatuko nituzkenak, bai? Bereizi ditut bi dimentsiokoak eta hiru dimentsiokoak, nahiz eta batzutan nahasten diren, eta bar, bai? Bi dimentsiotan neko erabilia da Sprite. Ez dakit ezagutzu zuten, Sprite da programa bat pentsatuta pixel arta lantzeko. Pixel arta badakizute zer den, ez? Suposatzen dut baietz, baina bueno. Berez da, erresoluzio oso gutxirekin egindako bideojokuak, garai batean egiten zirela horrela, muga teknikoengatikan, bai? Baina gaur egun estetika bat bihurtu da. Da programa bat hortarako pentsatuta. Gero Krita da Photoshopen oso antzekoa, baina da askea eta doakoa, bai? Toki askotan, ez dakit, eskola edo estudio askotan edo, Krita gero eta gehiago erabiltzen da, arrazoi horregatikan. Da, erabat doakoa da, eta da Photoshopen oso antzekoa edo antzekoa gozak egin daitezke. Egin daitezke argazkiak ikutu, edo animatu, edo, bueno, Photoshopekin egin daitekeen gehientsuena. Photoshop, nik uste denek ezagutzen duguna, gero erabiliko dudana. Eta Photoshop, nik erabiltzen dut irudiak ikutzeaz gain animatzeko. Badago jendea ez dakina Photoshop animatzeko balio duena, baina bai, azkal lehiotxo batzuk eta fotogramak, eta niri oso erosoa egiten zait animatzea Photoshopan, bai. Gero dago GIMP, zainala gustatzen, baina da programa aske bat, ja bere urteak dazkana, eta badago jende oso gustora dagoen, eta esan beharra dago, zuek erabiltzeko gustora zaudeten programarekin. Badaude, nik Photoshop bat erabiltzen dut super zarra, baina nik gustora nago. Badaude bersio hobeak eta zera, bai, baina, ni nirekin oso gustora nago. Gero, hiru dimentsiotan, gaur egun indar askorekin sartzen ari direna da Blender, berez bere urteak dazka, baina azkeneko bertsioak oso potenteak dira, eta gaina bi dimentsiotako animazioentzako ere oso erreminta interesgarrik jarri dituzte. Doakoa da, librea da, dazkazute laguntza pila bat, eta, uste dut, agian hemengo norbaitek erabili du Blender noizbait, bai, ez? Nik noizbait erabili dut, proiektu aldeno hiru dimentsiotan ikusi zuten joku bat, hori Blender zerbait ikutu dut. 3D Max, jendeak pentsatzen du arkitektura egiteko dela soilikan, baina ez. Da, hiru dimentsioko beste programa bat, orokorrean hemen dauden lau hauek balio dute, bai, objektuak sortzeko, modelatzeko, testurak jartzeko, materialak jartzeko, animatzeko eta renderizatzeko, bai? Dira programa osoak, bai? Eta berez lauekin egin daitezke gauza bera, bai? Osa, dira funtzio bera betetzen dute, bai? Maya izango da gaur egun segurazki irudimentsioko programa erabiliena, eta Cinema laude, ere asko erabiltzen dena. Ez dut jarri, baina ZBrush ere asko erabiltzen da, mota guztietarako, gaina ZBrush askiran bakarrik zen detaila sartzeko, baina gaur egun ere oso erosoa da beste gauzak modelatzeko, bai? Agian, ez dakit pasa nahi zen txapa honekin, baina, tokatzen da, bai, txikila da, esan beharra dakat, honen aurretikan
ni zinema industrian eta animazio industrian ez duela inoiz lan egin, bai? Baitut lagun eta familiko hurbilak baitut. Animazioan urte asko danamatzetenak taola, baina ni ez. Eta bideojoku industrian ere nago, ni naiz persona bat, ari dena bidea erekitzen eta nire guztatxoak egiteituena, bai? Eta orduan, bueno, nik aipatzen ditut edo pixka bat zeintzuk diren desberdintasun nagusiak filma edo narrazio bat animatzerako garaian edo bideojoku bat animatzerako garaian, bai? Desberdintasun nagusia da animazioak bideojoku batean berziklatzen direla gelditu gabe, bai? Bideojokuak normalean irau luzera handiago izaten dute narrazioa baina bueno, hori ere segun. Eta esan nahi duena da, bideojoku batean personaia batek korre egiten baldin badu, ikusiko dugu animazio hori 100 aldiz, bai? Ordu askotan zehar ikusiko dugu. Horrek ditu abantaiak eta desabantaiak. Alde batetik nahikoa da behin animatzea eta listo, bai? Bueno, berez, bueno, edo ez, baina bueno. Baina desabantaila izango zen, bideojoku batean oinarrizko animazioak gaizki baldin badaude protagonistarenak, ikusiko ditugu erroreak gelditu gabe ordutan zehar, bai? Eta oso nabariak izango dira, orduan egiten diren animazio horiek behintzat egon behar dira nahiko ondo. Film batean aldiz, estena batean animazio bat oso azkar pasatzen baldin bada, berdin du personaia bat oso distorsionatua egotea edo oso aldatua egotea mugimenduarekin eta disimulatu daitekeela neurri batean, bai? Bideojokoa irudimentxotan baldin bada, edo batez ere kamera irudimentxotan baldin bada, osea, mugitu baldin bagaitezke askatasun guztiarekin, bideojokoa egon behar da ondo, ezin duzu disimulatu, ezin duzu zutabearen atzekaldea utxikan utzi, zatikan zutabearen atzekaldera mugitu zaitezke, bai? Eta orduan ere, objektuak eta personaiak batzuetan animatu behar dira interaktibitate hortan pentsatuta, bai? Film batean azkenen, filmak benetan bidimentxotan dira, osea, nahiz eta irudimentxotako filmak eta guzti hori, baina benetan filmak eta guzti hau da, animazioa ilusioa da, osea, dira irudiak oso azkar pasatzen diren, eta listo. Eta orduan film batean, beti postprodukzioarekin eta kapekin eta bar, egin daitezke laburtu daiteke lan asko, bai? Hau guztia relatiboa da, eta esate dizu, bueno, hitzaldiarena guzti hau nire iritzia dela, nire naiz inorrere zer esateko, Eta hori, gero muga teknikoak, bideojokuetan beti daude muga teknikoak, bai? Betidanikan egon dira muga teknikoak, eta, bueno, esan nahi dudana da. Ez badaude arrazoiak zerbaitengantikan personaiak ez dutenak detaile infinito bat, bai? Edo... Eta muga teknikoak pentsatzen duen bideojokutan beti pentsatzen dugu irudimentxotan, ez? Iluminazioak, edo personaiak zenbat poligono dazkaten, edo zenbat material egon daitezken, edo zenbat objektu edo personaia egon daitezke pantailan, ez? Eta beti pentsatzen dugu irudimentxotan, baina berez, bidimentxotan ere nahiko mugatuak gaude gaur egun, bai? Bidimentxoko bideojokoak egiterako garaian, ezin dugu erresoluzio oso handiko objektuak jarri, edo jartzen ditugu erresoluzio handiko objektuak ezin dituzte milaka fotograma izan, ez? Zati guzti horrek memoria hartzen du, eta orduan horregatikan egiten dira trikimailu asko guzti hori saihesteko, bai? Bidimentxotan diruditen bideojoko asko benetan dira irudimentxoko objektuak eta bar, bai? Eta bideojoku batean sortzen dugun guztia izan behar da jokua ulergarria egiteko, bai? Batzuetan estetika bloke bat adibidez, personaiak oso potxokoak baldin badira, arrazoia da, bideojokuaren mugimendua eta kolisioak eta bar, horrela direlako, bai? Bideojoku batean egiten baitugu animazio super dinamikoak eta horrela, baina ez badute ulergarritasunera laguntzen, da desastre bat, bai? Eta, bueno, bideojokuak animatzerako garaian, komen izaten da bideojoku baten tripak ez nola funtzionatzen duten. Batutan esaten da zinemako industriatikan bideojoku industriara salto egiten duten animatzaileek, batzutan ikasteko badutela oraindikan, bai? Osea, ez pentsa Pixarren film batean lan egiteagatikan, ja zuzenean bideojoku bat animatzen hasi zaitezken ikan, ez? Ez dakit, The Last of Us edo lako batera, bai? Hombre, laguntzen dut. Eta, bueno, leheno aipatutakoarekin
bideojoku batean barruan zer animatzen da? Pues dena, ez? Ikusten ditugun personai guztiak, personaien animazioak, personai bakoitzaren akzioak, agian bere eriotza, nola lertzen den, nola hiltzen den, nola hitz egiten duen. Batzutan hori, niri gertatzen zait, batzutan, azten ez dela zerrendak egiten animatu erduan guztiarekin, ez? Eta esatu duzu, pues igual da mutzen naiz plastilinaz egitea azkontu hau, ez? Eta hori, batzutan erazten gara, baina efektuak ere animatu behar dira, lerketak, lurreko hautsak, guzti hori ere animatu behar da, euria, guzti hori, bakarrik ez da egiten, bai? Baita partikulak baldin badira ere irudimentxotan, partikula horiek ere zerbait animatu behar dira, bai? Eta gero hori ere, batzutan azten gara, baina ikusten dugun interfeiz guztia edo UI edo laguntzen diguten hori zenbat bizitza dakagu, zenbat munizio dakagu, menua erekitzen dugunean, menua agertzen da, botoiak zapaltzerakoan animatu behar dira, eta guzti hori ere animatu behar da, bai? Orokorrean ikusten den gehientsuena animatzen dugu, bai? Bideojoku batean. Aurreratu naiz, spoiler. Dale. Hori, bideojokutan ere, animazioan bezala, badaude milak estilo, bai? Eta, bueno, nik sailkatu ditut edo pixka bat, bizakutan ez eta zakuak oso nastuak daude, bai? Izango zen estilo errealista eta estilo estilizatua. Estilo errealista izango zen, hori, errealismoa bilatzen duena, bai? Orokorrean hiperrealismora hurbiltzen dena. Eta estilizatua izango zen, hori, personaia oso kartun edo errealitatikan urruntzen dena, ez? Saiatzen dena objektu erreal bat abstrakzio bidez, ez? Beste nahi duen puntu batera eramaten duena, bai? Errealismoa orokorrean jende gehienari gustatzen zaio. Da, betiko, zuek, marrazkilari bezala nik uste dut gertatu zaigula, ez? Zuk erakusten duzu persona bateri edo aukeratzeko kuadro hiperrealista bat edo komiki bateko bineta bat. Zer nahiago du persona edo zer iruditzen zaio hobeto ginea dagoela. Hiperrealista, eski lan pila badaka horrek. Ulertzen. Eta aldiz badakigu, berez, marrazten dugunok edo, ez? Batzutan objektu bat, sintesis batera edo sintetizatzea ere bere lana badu elaboratzean, bai? Naiz eta gero azkarragoa den, bai? Realista ere, batzutan relazionatzen dugu ikusgarria izaterekin, ez? Zenbat lan dakan eta guzti hori, ez? Asko hori gustagarria egiten zaie errealismora hurbiltza, bai? Alde txarrak nire ustez, estilo errealista batekin, dela bideojokutan pixkat arima falta, ez? Zuri erakusten baizute Bigarren Gerra Mundialeko bideojoku, 10 bideojoku desberdin nola bereizte dituzun, zaila da, bai, zaila da, zatik gana. Ez dakate arima asko, honekin ez dute esan nahi bideojoku errealistek, ez dutena zuzendaritza artistiko honik edo txarrik badaude batzuk, iluminazioa eta giroa eta guzti horrekin ere, lortzen dutela izaera, bai, baina, bueno. Eta gero errealistekin ze gertatu daiteke, gaizki sartzen direla, azkenean, oraingo, egia justu azkeneko 10 urteetan edo gehiagotan nahiko ondo mantentzen direla, baina batzutan zerbait orain oso puntera dena teknikoki, hemendikan urteatzutara bazarkitu gelditzen da, bai. Estilizatuan aldiz, nire ustez, baina denetik dago ere, estilo oso estilizatu eta personal batean, izaera gehiago nire ustez, behintzat, bai? Edo izaera gehiago izan dezake. Egia da, sartzen gara Google Storeen eta zenbat daude, ez dakit, zombien jokuak estilo kartun batekin, dauzkazu 10.000, bai? Baina, bueno. Zergatikan egiten dira orokorrean kartun edo estilo estilizatuak? Delako lantzeko merkeagoa edo errexagoa delako. Azkenen da hori esan dudana komikiaren adibidea bezala, komikian ere komeni da edo animazioan komeni da asko baldin badago animatzeko estilo sinpleago bat egitea, diseinu sinpleagoak egitea, bai? Eta nire ustez ondo sartzen da. Bilatzen baldin badugu estilo estilizatu bat, berez ondo sartzen da, baina batzutan esan dugunagatikan, publikoa mugatzen da, zetikan, badago jendea ez zaiona gustatzen, bai? Nazkagarri batzu dira, baina, bueno. Beste spoiler bat. Oso txikila dago. Ordan izango ziren hauek adibideak, estilo realistarenak, bakizute ze joku den, ez du jarri izena, baina norbetik esan nahi du Tomb Raider teknikoki, baina bai, denek deitzen dugu Lara Croft, bai. Hemen dago ezkerrean
bueno, hori zuen bai. Ezkerrean lehenengo Tomb Raiderra, bai, PlayStation batekoa edo, bueno, bere garaian zen, zegoen gauza, bueno, pepinon, zen, izugarria, behartzun kriston ordenadorea mugitzeko, zen irudimentxaketako toki bat, pues lezen nula igeri egin, palankak ez, bueno, zen, pasada bat, bai? Baina, bueno, hain ikusten dugu, eta, pues, bueno, pues, sartu da, bai, sartu da. Eta eskubian ikusten dugu, pues, azkeneko Tomb Raiderra, dela uste dut, Shadow of Tomb Raider uste dut. Berrietan enaiz ibilia, pendentazkat, oso daude. Eta hori, justu ez dut agian irudi erokien aukeratu, baina grafikoki dago ondo, eta baina esan dut, jo, zer realista den, ze ondo dagoen, baina, bueno. Vale, hau, ze joku da? Baina Warzone zer da? Call of Duty. Call of Duty, eta baldin badaolako zerbait, da, o Medal of Honor edo Call of Duty berez, ez? Baina, bueno. Ezkerreko da Call of Duty, zela Medal of Honorren egilenak, alde egin zutela eta egin zuten estudio propioa. Eta eskubian dago, azkeneko Call of Duty, Modern Warfare 2, izenak errepikatzen dituzte, baina nila galtzen ez, bai? Eta, bueno, pues, iruditzen za pixkat, ariem askorikan ez dutela, ez duk ikuste dituzu horrela eta daude joku asko, ez? Eta hemen ezkerrekoa ere, pues, agian ez da ondoz sartu, ez? Ja, bueno. Vale, asmatu ze joku den, bat da oso erresa eta bestea zuentzako seguruski nahiko zaila. Aizak eta bestea, ustea. Bai, bestean igual pasa naiz. Eta hori, bueno, atin aldetikan ere neko helduak zaudetela batzuk, ikusten dute, baina, bueno. Bat da Binding of Isaac, lehenengo bertsioa, bai? Gehien ibili nahi zena, uste dut, denetan. Eta bestea da Toonstruck, abentura grafika bat, bai? Dela, personaia erreal bat sartzen dela animaziozko mundu batera. Eta, bueno, berez da animatzaile bat sartzen dela bere animaziozko mundura, bai? Eta dago dena animatuta, ez? Osea, estilo horrekin, baina protagonista da argazki bidez, dago digitalizatu bat, dela Christopher Lloyd Bizkarrez dago, baina da Regreso al Futuroko Doc McBrown da, bai? Bastante gazte. Bueno, evidentemente. Eta hori, pues hori, nire ustez bi hauek adibidez nahiko ondo mantentzen dira, bai? Bueno, kontu honekin ez inpartziala, bai? Nik nahiago dut zuzendaritza artistiko zaindu bat, gauza hiperrealistak baina, bai? Hemen ere bat oso erresa eta bestea ezain erresa, ez dakit ezagutzu zuten eskubikoa. Super Mario World eta Inscription, bai? Dela karta joku bat escape room batekin nastuta eta ezin dut askoz gehiago kontatu, beste jokua puskatzen dut, bai? Eta ibili berzarete, bai? Hori, orokorrean Super Mario gaur egun ere nik uste dut oso ondo mantentzen dela, nahiz eta jaber urtetxoak izan. Eta Inscription ere, da joku bat zera asko erabiltzen dituena gaina. Librerietako... Libreria ondo esaten ez. Librerietako zera asko erabiltzen ditu. Aset asko erabiltzen ditu, baina, bueno, bere estetika ematen dio, bai? Da oso iluna da bar, bai? Eta, oain bai, iristen gara azkenean, nik nola lan egiten duan, bai? Nien naiz Leonardo da Vinci, eta hauek dira ikutu ditudan estiloak, bai, bideojokuen barruan. Hasi nintzen pixel artarekin, da estilo bat gomendatzen dudana, da oso errexat azkarra, baina ikusiko zuten bezala. Gero irudimentxoak zerbait ikutu dut, eta azken aldian ibili naiz stop motion bastante a tope, bai. Eta bueno, bai, batzuri harritzen die, baina bai, egin daitezke bideojokoak stop motionen egin daitezke eta egia esan betidanik egin dira, bai. Vale, hau izango da, osea, lehen ikusitu zut pixel arteko gauza batzuk aurrerapena, baina bueno, hau da nire proiektu kutxuna, bai, izena du Guillotin, prototipoa sortu genuen 2015ean eta hor nabil egunen batean nahi duela jarraitu, bai. Nire kabuz gero lantzen hasi nintzen, eta da borrego bat da, ez? Buruak mozten dituen persona bat borregoa da, ez? Bai, berdugo, nik berdugo esaten dut, baina bueno. Pues da, berdugo bat, burua moztu ziotena, ez daka bururik, orduan joaten da beste buruak mozten eta jazten ditu. Eta segun ze buru jazten duen, pues dazka botere desberdinak, bai? Eta bere helburua da, bere burua aurkitzea, baina ez forma sakon batean, bere burua aurkitu eta jantzi, bai?
Eta hori dago Euskal Herrian girotua, Erdi Aro bukaera batean, eta dagoelako fantasia ilunekoa, eta humorean hasten du, eta bueno, ikusten dira Euskal Herriko mendiak, eta buru handiak, baina da nahiko iluna, eta holaxe, bai, orain erako txiko izuet bideotxoa, uste dut, ari zela pasatzen. Pues bueno, hau da nire proiektu kutxuna, bai? Egunen batean jarraitu eta bukatuko dudana. Eta... Hori da. Zemuz guaz, ondo. Pues hori, Guillotin da nire proiektu kutxuna, eta hori gustatuko litzadeke jarraitza, bai? Da publiko helduago batentzako, edo horrela pentsatuta. Eta leheno esan dudana, errealista eta kartunaren artean, Guillotinen gozen pixka tartean, bai? Ditu gauzatzuk nahiko kartun eta ez datzuk errealista. Noiz leporatu diate hor, nola, egon zaitezke hor erdian, joan albo batera edo bestera, ez dakit nik uste dut grazia ere badela hori, ez, pixka bat, baina bueno. Eta mendazkat, bideojoku batzuk egina game jametan eta beste bat opari moduan. Ezkerrekoa da Erraldoi 2000, dela beste bideojoku bat egin genuen biegunetan, eta hor gaia zen transmisio, edolako zerbait. Orduan erabaki genuen, egotea transmisioa pantailaren alde batetik bestera. Hau da, ezkerraldean zara zientzilari bat, zu kontrolatzen zu zientzilari bat robot erraldoi baten barruan, joan behar dela robotaren barruan gora eta bera botoi eta makina desberdinak erabiltzen, eskubian dagon robot erraldoia kontrolatzeko, bai? Benetan zaude robot erraldoi baten barruan, eta zaude hiri bat zapaltzen, eta dituzu helburu batzuk, eta da kaos xamarra, zeratik antzu zaude gora eta bera korrika barruan, kontrolatu nahian, eta da desmadre bat, bai? Baina nahiko harro nago, hortaz. Hau ere da Iñaki Vázquez eta Gonzalo Sardunekin egina. Hau da Iñaki irentzako egin opari bat, un protagonista bera den, bai? Ez, barkatu, protagonista da, bere txakurra eta lagundu behar dizu, hori da, bere bidea aurkitzen lagundu behar dizu, bai? Hemen nik ez dut saltatu, ez dut uste. Hau ere da, beste egin jan batean, sortuta, red pants, galtzagorri. Eta zara iratxo txiki bat, zure etxea gidatu berduzula, letxuga batzukin, dakazu tiesto bat buruan, atetzen dira letxuga batzuk, eta botatzen dituzu letxuga horiek, eta etxeak jarritzen dio letxugei, eta ez dakazentzu askoek, baina bueno. Eta gaia zen zure etxera joan, edo lako zerbait negoatzen. Eta erabaki genuen karakola bat egitea. Eta hori, eta egia esan, zeuden gauza divertigarriak. Eta bueno, pixka dena udazkenean bezala. Eta bueno, ondo, nahiko horreko gelditu nintzen, bai. Eta honekin iristen gara, hori da, honekin iristen gara azkenean pixel artaren abantailak eta desabantailetara, bai? Pixel arta zergatikan gomendatzen dudan azteko, animazio ikasteko ere oso ondo dago, zergatikan oso azkarra delako. Oso azkarra da sortzen eta oso azkarra da aldatzen. Egiten baldin badugu erresoluzio askoko edo ilustrazio bidezko animazioa, askotan inbar dugu marraztu, gero eskaneatu edo agian digitalki, baina askotan pasatzen dugu denbora gehiago trazoa garbitzen animatzen baino. Pixel artean aldiz, nola, hain pixel gutxi dazkan eta guzti hori, berez, niretzat behintzat neko erresa da. Batzutan zaila da sintetizatzea, bai? Horregatikan, gero dakat, bale. Horregatikan batzutan
ez du gehiegi gomendatzen batzutan pixel arterako bozetu edo diseinu oso landuak egitea, eta batzutan diseinu horiek gero hain pixel gutxitara pasatzea nahiko komplikatua da, bai? Nola pixel gutxi dazkan eta gauza gutxikin, zirribor batzukin gauzak sortu daitezken, estetika, koherentzia asko dakala iruditzen zait. Osea, nik egiten baitut objektu desberdinak eta kolore paleta antzeko mantentzen badut, ja ematen du segituan ja joku beraren parte direla, bai? Baita pixel arta, persona desberdinen artean egiteko iruditzen zait estilo egokia, bai? Gero daka puntu bat, guretzako, batzuntzako bentsa dela nahiko nostalgikoa, bale? Suposatzen du 2000-tikan aurrera jaio direnentzako nostalgiatikan ez dakala asko pixel artak, bale? Eta egia da arrazoi erregatikan alde txarra da, batzuei ez zaie gustatzen, batzuk esatu eta jotze itxusia zer resultzio gutxa dakan, ez gustatzen, osea, jende ez dula konektatzen, bueno. Eta duen ere alde txarra da, dagoela oso erabilia. Erabiltzen dela pila bat. Jartzen duzute YouTubeen pixel art, hilabete honetan zehateko den, eta agertuko dira 500 joku. Orduan, asko gomendatzen dut, baina aldi berean zaila da. Mundu hortan destakatzea, gaina gaur egun eskain gauza honak egiten dira. Gaur egun denetikan egiten da asko, dago denak gara sortzaileak eta bere alde honak eta bere alde txarrazka, baina hori beste kontua. Vale. Ez dakit programa, Photoshop igual erekitzen dut bukaeran. Ez dakit orain ereki edo ez, berez ez nuen kontatzen Photoshop edukiko. Bueno, pixel art sortzerako eman berdiren pausoak edo gomendatzen ditudan, bai? Lehenengo gauza bideojokoan erresoluzioa finkatu, garrantzitsuena. Zatik ez bak eguz erresoluzioan ari garen, joatea norantzarikan gabe egitea objektua geizki, bai? Gero dago ere batzutan pixel arta batzuk egiten dute erresoluzio desberdineko objektuak nahaztuz eta nahi ditzen zait kakanaste bat hori. Berez, egin behar dugu finkatu, hori ez, adiez nik egiten dut batzutan 450 bider 253 egiten dut, bai? Dela pantalla panoramikoaren proportzionala, bai? Eta ja hor, finkatzen dugunean zer resoluzio dakagun, hasiko gineke elementuak eta personaiak sortzen, pentsatuz pixkatzen bat okupatzen duen pantailan, bai? Jokoa adiez oso azkarra baldin bada horrela, bain beharko genituzke personaiak berez txikiagok, bai? Egiten baditugu personaia oso handiak berez nire ustez jokoa joan beharko lukean motelago, bai? Horrek erritmoan neko garrantzi daka, bai? Behin erabakita zenbat okupatuko duen pantailan, batzutan hori programatzaileak esango digu ez, ze karratua ordezkatu behar dugun. Hasiko gineke siluetak sortzen edo ingeradak lantzen, bai? Lehen esan dudana, batzutan gehiegi diseinatzea personaiak ez da komeni, aspaldi oso kerrak ezen batek esan zidan, berak ez zuela gomendatzen, bera pixel arte egitetik bizi da, eta berak ez zuela aurkitzen zentzurikan bozetuak egitea. Nik gomendatuko nuke bozetuak egitea batez ere gorputzaren ritmo orokorrak, edo pixkat pentsatuz hori silueta edo ze forma orokorrak, baina detaile askorik gabe, bai? Bai, lasai. No es que no me interese, ¿eh? Eso lasai. Eta izan da ere lasai. Hori behin gera da landuta, ingo genuke personaia definitu, eta behin personaia definitu dakagu la postura normal batean, ni hasiko nintzake landuko nuke personaia, nik deitzen dio, deskansatzen, itlea egingo genuke, eta gero genituzke korrikako animazioak, akzio desberdinak, eta bar, bai? Berez gomendatuko nuke animatzea ere volumenak egiten eta gero ja xetasunak egiten, bai? Nik uste, hori gulertu den duzutela. Behin prestatua dagoela, esportatu, jokoan sartu eta listo, berez, bai? Guain dator bideo bat hemen. Bale, gillotineko, arrai burua, bai? Arrai buru hartzen duzuna, botatzen dituzu arpoiak, bai? Zergatik, gustatzen arrantza delea delako, eta listo, bai? Nik esaten duelako. Hau izango zen, hiltzen denean eta berbizten denean, bai? Nezan behar dakat ere, beste desberdintasun bat, animazioa lantzerakoan bideojokutan edo filma batean, behintzat bidimentsuatako bideojokutan, komeni da personaia erabakitzea zenbat okupatzen duen, eta animazio guztiak
alditugun guztiak karratu horren barruan sartzea, bai? Naiz eta gero kolisioa eta guzti hori, kolisioa jarriko genuke txikiagoa, bai, kolisio izango da, pertsonari honek ikutzen duenean bala bat, edo pintxo batzuk, zegertzen zaion, kolisioa izango zen txikiagoa, bai? Eta hori, aldiz, filma batean egingo genituzke orokorran animazio asko fondoaren gainean zuzenean, bai, marraztuta eta horrelako gauza, bai. Beste animazioa da, sartu ditu ala guztiak. Beste animazioko zikloak kalabaza buruak, bai. Gustatzen zait, divertigarria iruditzen zait ez, kalabaza hortikan boteak ematen joatea, bai. Eta hori, ikustu zute berez, nahiko pixel gutxi dazkala, bai, eta batzutan, burua, begiak gustatuko litzaidakela beste forma batera egitat hori, bai, baina eski ez da iristen, ez dago besterik, eta hemen ere daka, hor zuztarra edo, ez da ere bat, eta ere ez daka volumen askorik, zan eri berez pixel arte ez gustatzen, personalki volumen gehiagirik askorik egitea, bai. Batzuk, gara batean zegoen obsesio bat denak volumen pila bat sartzea, baina niri berez ez zait gehiagik gustatzen. Urrengo estiloa zerbait ikutu dudana, apenas, izango zen... Eta joko zertako ingenun nahi nilun, eski beti gauza bera gertan zait, oki guztietan. Iluntasun guzti honen artean dago irungo auzo bat, bai? Dago irungo auzo bat low poly estetikan egina, bai? Nik irudimentxotan egin duan gutxia da low poly. Low poly izienak esaten duen bezala, poligono gutxikin. Poligonoak uste dut badakizu dela zer diren, berez irudimentxotako personai gehienak, bale? Boxelak ez direnak, boxelak beste asunto bat dira, baina... Orokorrean irudimentxotako personai gehienak daude poligono osatuak direla alde geometrikoak, bai? Eta gaur egun azkate alde geometriko pila bat, garai batean zauden oso mugatuak alde geometriko edo poligono hauek, orduan garai batean oso poligono gutxi erabiltzen ziren, baina gaur egun pixkat berreskuratu da pixel artaren modura, garaiko muga hori, gaur egun oso ohikoa da ikustea poligono gutxikin egindako bideojokuak eta testurarik gabe edo oso gutxirekin, bai, kolore planoak. Orduan daka, hau saiatu genian ere, daka maketa itxura jarri genion honekin, profundia kanpo sartu genion, eta da berez forma bat ere oso azkarra modelatzeko eta animatzeko, bai? Hori, hau Blenderrekin egin nuen aste batean edo horrela, eta da lagun bat, gure musikariaren ideia batean oinarrituta, oparitu genion joku hau, de sorpresa, bere diskan oinarrituta. Zatik berak nizun, bere diska, izatea kaset bat, galan aurkitzen zenuna, eta bueno, naztu genitu bere ideia desberdinak, eta erabak genuen bideojokutxo bat egite esploraziozkoa, bai? Eta dago Irungo auzo batean, ni Irungoan ez esan dudan zela, eta dago Irungo auzo batean eraikia, osea Google Mapsetikan gainean eraikia dago, bai? Eta hau da irudi bat, eta hau da beste bat, eta hemen ere ez da piperrik ikusten. Urrengo batean, adibide argiago bazkat. Bakizu ze, ingo du trampa, eta ez da trampa itxen. Low polia ulertzeko, hobeto, joku existitzen diren jokutan, bai? Aber, ze joku dira hauek, esan zuk zatigan. Hori da, Superhot, eta beste aneko berria da Tunic izena du, bai? Da, Zelda antzeko joku bat, superpolita da, persona bakarrak eginak, bost urteetan zehar edola, eta superpolita, bai? Eta beste bat, Ultrakill. Ultrakill? Ultrakill ez. Ez dut ezautzen. Baina, bueno, da estetika bat oso diseinurantz hurbiltzen den, bai? Diseinu grafikora hurbiltzen den estetika bat da, bai? Oso eskertua iruditzen zait. Bueno, eta ulertu ondoren, zer demen hau, eta igual interesgarrira saltoen beharko genuke, baina... Bale, pues low polyaren abantailak eta desabantaiak. Oso azkar egiten da, estetika polita eta ulergarria da, oso toki gutxi okupatzen du, ez du pixatzen, bai, ez da kantesturarik kanta guzti hori, toki gutxi okupatzen du, eta persona askori itzai, hau azaldea joango naiz besto emozionean ikuste dut, persona askori itzai gustatzen eta emaitzak hotzak gelditu daitezke, bai. Hori da. Hori da, Animal Crossing ez da low poly, baina nahiko personai txinpleak dira, hori da.
markatu eske flipa, a ber, eske Irunen ez du elurra egiten eta hemen bai eta zoek goitu azta baina ilusio asko egiten dit. Ez dakit etxano itzuliko naizan, baina bueno. Leopoluiren pausuak, bai, oso gainetikan. Demoraz pasan egiteke pixka bat edo bai, ez? Bale. Leopoluiren pausuak, bai? Nik bai gomendatuko nuke bozetuak egitea, diseinatzea eta bar personaiak, gero personaiak modelatzea, bai? Oso poligono gutxikin, bai, bestela, ez da Leopoli. Gero izango zen testurak edo kolore jarri, orokorrean jarriko genituzke koloreak planoak besterikan gabe, batzutan erabili daitezke testurak edo materialak, baina bueno. Orokorrean hemen hori norbait badago irudimentxotan animatzen duena edo egiten duena edo David, zuk etzen honen egiten ez errez, hola? Ni pentsatzen hon baietz, ez. Eta gero, ondorengo pausua izango zen rigeatzea, bai? Rigeatzea da, izango zen, personai baten kasuan, izango zen txotxongiloa prestatzea, bai? Izango zen, personai bat panpin batean bihurtzea. Horrek esan nahi duena, nik egiten baldin badut, humanoide bat edo, barrutikan jarri beharko nizkiok zurrak, bai? Artikulazioekin, eta gero morferrak, bai? Morferrak izango ziren, adibidez, aurpegi, osea, da modelo batetik bestera dagoen transizio, bai? Orduan, aurpegiko espresioak egiten dira morferrekin adibidez, bai? Nien ez oso aditu, baina, bueno. Behin txotxongiloa prest dakagula, izango zen animatzailearen momentua animatzeko. Zergatik askotan pausu guzti hauek izaten dira persona desberdinak, bai? Bestatzutan ez. Behin prest dakagula, txotxongiloa animatzeko, animatuko genuke, keyframeekin, bai? Eta baina animatua dagoela, pues hartzen diogu Unityri eta listo. Ez da hola errexan ematen du, baina bueno, bai. Berez pausu hori neko simplea da. Eta oin iristen... Eta oin iristen gara muñera, nik uste luzatuko naizela, Oin iristen gara muñera, bale. Hemen etorri gara stop motionei buruz hitz egitera, ez? Ba, bueno. Nola egon nintzen stop motiona irakasten desente, eta nola egon ere bideojokoak sortzen eta irakasten, pues iristen zen momentu logikoa, ez? Pues neko nuke bi jakintza hauek elkartu, eta stop motioneko bideojoku bat egin. Berez, stop motioneko bideojokuak egiten dira 80. hamarkadatikan. Ez ditut abideak sartu, bai esan aztu zait, baina bazeten Clay Fighters, Skull Monkeys, The Neverhood, ez dakit ezagutzu zuten baten bat, eta bide, bai, imaginatzen bezala, Primal Rage, igual horiek gehiago, bueno, stop motion, baina plastilina gabe, bai. Nahiko argi dago, nik uste dut ulertzen zutela, stop motion ez da berdin plastilina. Stop motiona egin dezakegu zapata batzukin, arearekin, haragi puska batekin egin dezakegu edo zerrekin, bai. Baina, bueno, iritsi zen gamean bat, eta esan nuen, pues bia, nik erosiko plastilina tengo stop motionez. Ez dakitzen den gaia, ningot stop motionez. Eta gaia zen duelo, eta guk erabaki genuen egitea joku bat pass and play, mugigorrakin, mugigorrantzako, elkarreri pasatzeko joku bat izena duena ojo por ojo. Eta da bi monigote gorputzeko atalak hartzen, buru bat osatzeko. Eta protagonista dira personajillo hauek, zatikan grazia zen, eta listo. Eta sinpleak dira animatzeko, bai. Hau bai egin nuela nahiko stop motion klasikoan, bai. Gero azalduko dut, berez nik egitu pixkat stop motion tipikoa bezala, eta gero digitalki montatuta, bai. Digitalki montatuta azkarragoa da. A ber, non dago? 26. Pasatzen. Ojo por ojo, bale, guatxi, jarriko dut mugimenduan, grabatu dudala, ez genuen trailerra egin bere garaian, eta grabatu dut gameplay bat nahiko, sin más. Eta da alako mundu, bueno, ez dake historiarik, oza, da haragi puska batzuk, zuez arabegi batzuk, eta ideia da aurpegi bat osatzea, listo, bale? Lehenengo osatzen duna, hartzen dituna bost irrifar, zatik ez genitun azkenen sartu beste zatiak, edo programatzaileak ez ditun sartu goto esan da. Eta hori kontrolatzen da olako katapulta bat bezala. Eta hil zaitezke, bai? Eta jokoa da txandaka, bai? De txandak dakatena 15 segunduko iraupena, egiteko frenetiko xamarra. Eta amaitzakineko gusta gelitu nintzen. Pena eman zidan gero programatzaileak ez duela jokoa jarraitu nahi, baina bueno. Fondoan nahiko soso gelitu zen, baina bueno, berez. Eta berez da personai bera, kolorea biratuakin. Eta
Eta hori da, ojo por ojo. Dago pentsatua mugikorrantzako eta ordenagailuan ibiltzen baldin bazara ikustuzu esku erraldoi hori, bai? Bale, pues etorri zen beste game jam bat eta esan nuen, pues oangon parte hartuko bakarrikan, zatikan besteak, bueno, nire laguna berena da, baina pixkat alferra da batzutan, bai? Hau grabatua dago, baina, bueno, berdin, no? Eta, orduan iritsi zen game jam bat, eta erabaki nuen bakarrikan parte hartzea, eta nik ja erosi nuen materiala. Esan nuen, ez dakitzen den gaia, baina nik engot felpakin eta begitxoiek eskulan dendetan saltzen dituztenak. Eta listo, erosi nuen, eta eman zuten gaia, zela Join Together. Eta banuen ideia bat pentsatuta, jokagarritasun aldetikan, zela izatea zerbait, joaten zela beste zerbait batzuk hartzen eta handiagoa bihurtzea, eta bizitza eta munizioa izatea gauza bera, bai? Eta erabaki nuen egitea Arroxa izeneko bideojokutxo bat, da bideojokoa gertatzen da nire mahai gainean, eta personaiak dira eskulan batzuk, eta da, hau da stop motion, baina izan daiteke pixkat mixtoa, bai? Zatik berez dira irudi erreala, Photoshopeko hankatxo batzukin, bai? Eta orduan daude hemen arlako argazkiak atetzen ditun, borratzen duen fondoa, jartzen izkion hankatxoak, deformatzen duen personaia, eta ematen du oinezti joatela, bai? Eta esplikatzen dut, baina hobeto ikusten baldin badago. Eta hau da, dena nik egina, musika ere, dela bikaina, da nirea, eta ez da ziretik jarri. Eta soinua ez dijo. A ber, hau ez dijoa... Oain bai. Arroxa. Eta hori, gero eta gehiago hartu, gero eta bizitza gehiago dakagu, gero eta motelagoa gara, eta begiak tiro egite ditugu, eta gaiztuak dazkatenean bi, bueno, horiek, hil egiten dira, eta uzten dituzte arroxak, bai? Nire ahots bikaina entzun dezakezute musikan eta soinuetan. Eta ideia da, nire mailan sortu direla eta hor daudela. Berez, joko hau dakat garatuagoa, badakat beste trailer bat garatuagoa, baina egasan trailer hau politiago irutzen zait horregatik. Hau da Game Jameko bertsioa, badakat beste bat landuagoa. Bueno, hain dator publizitate garaia. Bueno, nik Zomor Estudio bezala lan egiten dut, edo nago toki desberdinetan, orduan dakat Itxioko kontua, Instagram kontua eta Twitter. Nahiz eta Twitter hiltzen ari den, baina bueno. Itxioko kontuan topatu ditzakezute nere eta lagunen bideojoku desberdinak, denak doakoak dira, barraka izan ezik, bai? Oain hartuko dena, barraka dela egin dudan jokua laguntza kontu honekin, bai? Pues handik galitzen dela. Bale, hau da beste joku bat egin una bakarrikan, castellers batzuk direla, bai? Zen gaia zen, aparte hartu nuen beste game jam batean, eta gaia zen ia berdina zela Unión. Hau zen jam bat espainola zela astebete, bai? Spain Game Developers Jam 3. Eta berez pentsatzen nuen Frankenstein bat egitea, baina zombiak eta oso ikusiak dauden, esan nuen, zer dago zerbait elkartzen dena, eta osatzen dutena zerbait, Castellersak, bai? Castellersen bideojoku asko ez daude. Nahi jokuak baten bat, baina bideojokuak ez. Eta egin nuen hau, berez momentuan iruditzen zitan behatzak harrapatu nitula denbora aldetik, baina, bueno, da puzeleko joku simple bat. Ez dut asmatu nork egin du musika. Hemen ez da pixel art, dira monikate batzuk, besterik gabe, bai. Hau gehiago izango zen, stop motion baino collage joku, collage estetikako bidimentxoko joku bat, besterik gabe.
ideia da beti osatzea gaztelua, bai? Baina gaztelua osatu behar da bandera kataluniarra dagoen tokian, bai? Orduan da puzzleko joku bat, zatik batzuk batek ezin du salto egin, bez txikia igo daiteke toki guztitara, eta super indartsua galitzen da beti behan, bai? Eta ematen du bukatu dela. Vale. Eta behin ja Kastelsen eta beste joku txikitxoen ondoren, pues iritsi zen laguntza eta sartu nintzen zorte handiakin, baina bueno, ere urte betean bideojoku bat egitea desente xamarra, ez da erresa bakarrikan, bai? Berez barrakada nik bakarrikan egina, baina nire musikariak egiten du musika, dela Gonzalo Sardon. Amenaza Tape, Bandcampen, esan behar dut, bestela akatzen hau. Eta hori, pantalla completa. Jokua gertatzen da barraka batzutan, bai, ikustu zuten bezala. Daude mini-jokuak, plaza esploratu daiteke, daude dendariak. Autotxokeak, nire jokuko gauza berena. Sorginaren trena. Eta eskuragarri dakazute mugikorrean orain bertan. Bai, hori, Google Playen sartu nuen, bai, berez, justa aurkezpen egunean enuen lortu, arazo batzuk izan ditun, eta dago, neozute, edo, dago itxion, 4 eurotan, eta Google Playen 3 euro terditan, bai. Eta hori, barrakada joku bat, gertatzen dena barraka batzutan, kontrolatzen duzu Aizuna izeneko neskatxa hori, bere amak txurririan lan egiten du, eta esatizugu, kontuz, ez zaite zortikan ibili, zatik daude barrakak eraikitzen, oendikan, eta ez dago jendeari eraikita, eta sartzen da beldurrezko etxean, eta eraikitzeko kutxa bat, atzetza sorgin bat, eta sorgintzen du plaza edo barraka osoak, eta helburua da sorgina irabaztea, eta nien naiz gidoilaria ikustu zuten bezala. Eta hori, pentsatzen hon joku hontan historiak berez ez duela garrantzia gehiago dela esplorazioko joku bat eta puzzle askorekin, bai? Jokuan ikustu zuten bezala elementu oso garrantzitsua da aire serpentina, bai? Matasuegres bezala ezagutzen duguna denok. Eta hori erabiltzen duzu olako gako edo gantxo moduan, gauza desberdinetarako dituzu etxaiek hurbildu, zu joan zaitezke, engantzatu zaitezke toki desberdinetan, balio du puzzle eta puzzle asko konpontzeko, objektuei emateko, gero erosten dugu josteiluzko mailua, gero beste josteiluzko mailu bat, gero berez manoloka bat edo. Eta joaten gara zati berriak topatzen, dakagu zirkoa, dakagu sorginan etxea, dakagu guakamolea, autotxokeak. Eta hori, eta joku txikitxo bat, stop motion estetikarekin, joku txikitxo bat urte bete egon ezen egiten, bai? Eta, bueno, oan ja iristen gara pixkat muinera, ez? Stop motionaren zeintzu dira abantailak eta desabantailak. Lehenengoa da nahiko argia, berez, nahiko erakargarria dela. Agian ere barraka ez da oso erakargarria, baina berez stop motionakin egitea bai animazioa eta bai bideojokuak orokorrean badago zerbait jendeari asko erakartzen diona, bai? Baita berez gaur egun askotan egiten da stop motiona inpolita da, baina beste landaka batzutan egiten direla 3 dimentsioko animazioak stop motion estetikarekin, ez? Agian behatz markarekin, fotogramak kenduta eta bar, bai? Badaka olako goxotasun bat stop motionak, bai? Eta gaina, nik erabaki nun stop motioneko bideojokoak egiten hastea, zatikan aurkezten zarean jan batean edo webgune batean jartzen duzunean zure jokua eta baldin badaude 500 joku pixel art eta baldin bazara stop motioneko bakarra, zerbait desberdina da, bai? Eta konturatu nintzen zentzu batutan nahiko azkarra dela, bai? Zentzu batean
personaia modelatu, segun ze estetika egiten duzun ere, nik egin ditut neko potxoko, neko monigoteak egin ditut. Egiten baldin baduzu, plastilina ordez, esan dugun maniki bat, barruan estrukturarekin, ikusten dena Pesadilla antes de Navidad, edo La novia cadáver, edo handa den beste astakeria, Kubo eta olako pelikuletan, robot horiek egiten hasten baldin bazara, eta hori, ez da, azkarra ez da. Baina egiten baduzu plastilinarekin, berdin zaizula behatz markak ikustea, edukitzea plastilina puskatua, nabaritza plastilina dela. Eta hori konturatu nintzen berez, emaitza bat lortzea nahiko azkarra dela. Orduan berez, batzutan jartzut abantaila dela, nahiko azkarra dela, baina gero ez. Eta, dila divertigarria, nik uste dut orokorrean, nik uste dut plastilinik utuzutela, animatzerako garaian, ez? Neko divertigarria dela, nik ehundaka lantegi eman ditut, stop motionekoak, eta jendeari jartzen diozunean plastilina segituan konektatzen du. Badago zerbait, nola txikitan gehientsuenak ibili garen plastilinakin, eta gero badago jendea, igual, 40 urtetan edo 50 urtetan ez duela plastilina ikutzen, ikutzen duenean eta badaka puntu bat oso polita, oso divertigarria dela. Nik berabetzen du plastilina arrunta, hobi, ez diat ordaintzen, plastilina hobi. Eta hori, bada betiko kontu bat, eta bere abantailak eta desabantailak. Plastilina niretzako da animatzeko erraminta bat. Figurak egiteko ez, zatik anegoi usteltzen da, eta atzen zaizke perretxikoak, eta ez du ezertako, bale? Eta aldiz animazioarako irutzen zait bikaina, bai? Alde txarrak, zeintzu dira guzti horrekin elkartuta, behar dela espazio fisiko bat. Stop motion egiterako, Davidek erakutsi zidan, ari zaretela auzo bat egiten, eta behar duzu plato bat, gaina segun ze eskalan egiten duzun, behar duzu toki serio bat, eta hori iluminatzeko, azkenan da plato bat, ezin dena ikutu, argia ezin dena sartu, berez stop motiona badu bere kontua, nik barrakan erabaki nun nahitaz, nahiko simplea egitea, orduan ere personaik gehientsuenak eta elementu gehientsuenak dira nahiko txikiak. Eta paisaiak dira eraikiak, digitalki, gehienak. Baina, espazio fisikoa behar da stop motionerako. Aldiz, modelatzen baldin badituzu gauzak, ez? Eta gero hori, ez dakitze puntutaino den azkarra edo ez, segun zertan sartzen zareten izan daiteke oso motela. Zerbaitegatik ez da asko erabiltzen gaur egun animazio industrian stop motiona. Segun zertan ze proiektutan sartzen zaren izan daitekelako amets gaizto bat, nire barrakan esan nuen, ze ondo, ze azkar, ze politia dena, eta gero uste bukera izten da, dakazu zerrenda erraldoi bat, bihurtu behar duzula dena grafiko provisionalak plastilinan, eta esate duzu, zertako egin plastilinan, baina ez da gutzen, Eta oain izango ziren, pausoak nik uste dut ja ezagutuko dituzutenak, baina, stop motioneko pausuak zentzuk diren. Berez ere, personaia diseinatzea, tuntun egite plastilinazko figurak, batzutan gauza bikainak ateitezke, baina azterkoten ez. Orduan, ingo nituzke bozetuak, beste dozer gauza diseinatzean bezala. Bozetu asko, bozetuetatikan fusioak egin, personaia definitu, edo concept art, bakizute izen hauek, ze politak diren. Behin personaia definituta dagoela, pasako egunuke plastilinara, behin plastilinaz personaia finkatuta dagoela, ateko egin dutzea argazkiak. Azalduko izuet, nik egiten dut erdi montajea, batzutan egiten dut argazkiak eta animatzen dut digitalki. Beste batzutan egiten dut animatu momentuan platoan bertan, eta gero ordenagailu pasa eta ikutu batzuk eman edo nahastuta. Behin argazkiak atera eta daudela, garbitu behar da. Badaude aplikazio batzuk, direla magia eta garbitu didate dena. Baina asko dira ordainduta, badatzkate bere mugak, eta nik nire kasuan erabaki nuen azkenean, nahiz eta izan lan handia, fotograma eta irudi guztiei eskuz garbitzea dena, fondo guztia borratza ez zetik kontrol gehiago nagan azkenean. Ze gauza magiko horiek askotan gehuzte izkizute ertzak, fondoarenak, ez da txukuna. Eta gero behin hori ordenagailuan dugula, edo digitalki montatzen dugu, matizkigu azkenek ikutuak, animazioari indarra emateko batzutan inditzak egu distorsionatu gauzak,
berez, hori, platoan pasa zaizkizunak, bai? Eta behin personaia berriro prest dakagunean, ordezkatzen dugu, behin-behineko spraitak ordezkatzen ditugu ja honengatikan, eta listo, berez, joko egina baldin badago. Eta, bueno, orain erakutsiko izkizuet pausuak pixkat personaia, niretzako personaia politenarekin, ez dela protagonista, bat da pailazoa, bai, pailazo arrunta, daude pailazo pare bat, eta hau izango zen pailazo arruntaren evoluzioa, bai, hasi nintzen pailazo frogak egiten, eta irutzen zitzaizkidan aspergarriak, orduan ez dakit zergatik erabaki nuen egitea ate pailazo bat, zentzua daka ez, baina, bueno. Eta ate pailazoa pixkanaka bihurtu zen pailazo itxurako, oza, ate itxurako pailazo batean bihurtu zen, bai. Zatik, azkenean ere, nork ez dio jo nahi pailazo batei, ez? Erabaki nuen pailazoak etxai bezala jartzea. Etxaineko majoak, baina etxaiak, bai? Orduan hemen daude pailazo arrunta, eta gero izango zen buruak aldatuta, persona berriak dira. Orduan, hor dago pailazo arrunta, buru borobilekoa da lorea gero dakana hemen tiro egiten dizuna, bai? Eta gero da bestea pailazo tristea, bai? Bioko kontapatzen duzu plazan dago pailazo tristea, papo pailazoa, eta globoak aurkitu behar dituzu beretzako, zatik beste pailazo gaiztuak, lapurtu indizkiote, bai? Behin personaia diseinatuta dagoela, berez gero kolore frogak egin ditu, baina, bueno, azkenan horiek gustatzen zitzaizkidan, hasiko gineake plastilina ez eraikitzen, bai? Izan daitekeela, zati divertigarriena. Behin elementuak presti izan da, frogatu non elkarrekin jartzen da hori, baina esan hau lan asko da, egingo du digitalki. Orduan, behin digitalki ere, gaina proportzioak aldatu nituen, horrez Espainia oso handiak zazkan. Kao, animatzerakoan, egin behar dira elementu eta aurpegi desberdinak, bai? Horregatik esaten dut, aurpegi hau adibidez mina hartzen duenean, da aurpegi hau agertzen da, baina aurpegi hontatikan abiatuta, gero janion barruko txuria, eta gero egin dituen variante desberdinak, fotograma bakoitzan digitalki, bai? Besoak ere aparte, eta gero joango gineke, uste dut ja, Frankenstein hau, ez oan dikanez. Hori da, gero animatuko genuke. Hau izango zen, erabaki nuen oinezko zikloa eskuz animatzea stop motion arruntan, bai? Edo behintzat hortan abiatzea, zetik gero digitalki aldatu nuen denean ikuste dut. Orduan, hemen dago, ez zentzu asko ikan bilatu, zetik ez daka, gero digitalki konpondu nuen dena, bai? Eta hemen orduan, berez gorputza tankak daude bat, eta berez saiatu nintzen, animatu nuen, stop motion arruntan, ez dut esan, nik erabiltzen dut mugikorra, tripodaken batzuten, bestatzuten eskuakin, eta erabiltzen dut aplikazioko bat doako izena duena Stop Motion Studio, lantegiak egiteko super guai dago, nork ez daka mobila, gaur egun dene dakagu mugikorra, etorri daitezke 50 persona, eta gontzaitezke lantegia ematen errez asko, bai? Atetzen dituzu argazkiak, montatzen dizu, eta uzten dizu esportatzen bideora, fotogramak, nahi duzunera, bai? Bueno, eta honen ondoren, orain bai, ikusiko genuke Frankenstein hau nola montatzen den, bai? Pues hori, Photoshopen ikusten duzute dagoela nahiko triste, ez? Erabaki nun gorputza bakarra jartzea, zetik azkenean oso irregularra gelditzen zen, bai? Orduan da, gorputz bakarra bestearen gainean jarrita, eta esango nuke gaineankak moztuta, ez? Potxokoago eginda, baina hala dago pixka triste. Orduan, erabaki, dakatu Photoshop, baina, bertin du, ja prestak eta aurkezpenuz. Hau izango zen urrengo pausua, ez? Hau ja hemen daka gorputza tankak, ez? Ja honek daka beste grazia bat, hau, buklen jarri ditek. Honek daka ja beste grazia bat, ez? Hau mugitu ditek. Hemen ja gorputza mugitzen da, gero gorputza tankak behin ondo ikusita, erabaki nuen burua kokatzea, behin buru estatikoa kokatuta, erabaki nuen buru animatzea. Ikusten duzute buru animatzea kominen artean. Hemen dago animazioa sekundarioa, bai, jerarkia jarraitzen, eta kontu horiek ikasiko zen dituztela suposatzute, jarraitzen diote gorputzari hileak eta sudurrak, bai. Eta, eta ja behin hau ikusita nahiko ondo zijoala,
Baina jarriko genituzke besoak eta hankak ere digitalki, bai? Dira leheno ikusitu zuten besoak eta, bueno, dira besoak eta da, ez dakit ulertzen den, da puztuki porra edo ezpata bat, bai? Da pailazoen arma tipikoa, bai? Eta hori, pues bueno, neko harro gelditu nintzen, ez? Nola, hau izin da jarri zikloa? Nola mugitzen zaion ere ezpata, eta ez, besoak ere jarraitzen diote, eta hola, eta hau behin prest dagoela, sartu daiteke, eta gero faltako ziren, pues, pailazoa min hartzen, dena mendakat. Pailazoa min hartzen, pailazoa eraso egiten, pailazoa hiltzen, bai, no, lertu egiten da puztuki da bezala, bai. Eta hori, personai bakoitza dazka animazio desberdinak. Esan behar dakat, barrakan protagonista dazkala lau ardatz, osea, animazio guztiak dazkala ezker eskubi aurrera tatzera, bai? Baina erabaki nuen etxaientzako ezetz. Zatik, gaina nahiko politia galitzen zen, eta nik ez bani zuen esaten, pues igual ez diete kontatzen. Eta, bueno, prozesu bera, tximuakin. Zatik, pailazoak, vale, bueno, pailazoak zergatik den barrakan, pues bueno, bere sorginan trenan bukaeran pailazoak bat zeuden, eta gero erakin, zirko bat sartuko dut, nire jokoa delako ere, bai. Eta gero erabakin nuen, jarriko ditut jostailu sorginduak edo dela. Eta zi jostailu dago neko rollo txarra ematen duna, pues Toy Story 3ko tximua, bai? Basikoki. Berez da jostailu neko tipiko bat estatu batutan, hemen ez hainbeste, nik uste. Eta nahi nuen jostailu edo etxai robotiko bat, mugitzen zen enean erasotzen zuena, eta orduan erabaki nun, kuerda bidezko tximu hau sortzea. Berez ez dakit zergatikan eko argi nuen, tximu hau izan bertzela berdea, bai? Benez da berez jostailua den beste kolore bateko, esan nun, nahi tximua guztan zaizkit berdeak. Eta gaina ondago ere fondotikan berizteko, zetikan justo jostailu hau topatzen duzu lehenengo aldiz gantxoaren munduan, dago mundu bat dela tipiko barraketako gantxo triste horiek, zu sartzen zarela barrua eta gantxoa dauz dijoala zure atzetik, bai? Orduan, hor barruko etxaiek izan berdia jostailuak. Eta mundu mekaniko honetan, etxaiak dira tximu mekaniko hauek, bai? Behin hori, kolorea eta txindatak eta jarrita, plastilinara pasa, berda? Orduan hasi nintzen hori, hemen dago, hartzen diseinua, burua, neko gusta gelditu nintzen, hemen fotograma desberdinak, berez fotograma gehiago dazka, baina jarri ditu pixkat inporta dutenak. Gero, estilo honetan begiak digitalki jartzen ditut, bai, ahoak eta begiak eta elementu asko jartzen ditut Photoshopekin gaina, bai. Gero animatuko bestearen antzera, egia esan, bi persona hauen artean da hilabete pila batetako desberdintasuna, bai? Baina, ja behin bat animatuta estiloa definituta, erresago egiten da beste guztia animatzea. Hemen hankak oso luzak dazka. Baina, argazkiak aterata, ordenagailuan sartzen da, eta konpontzen da dena. Gau, oinez joateaz gain, pailazoa guai, digoa besoakin nola, baina hau txinda eta jotzen joan behar da. Orduan erabaki nuen zegin behar dut, dena animatu aldi berean oinezko zikloa eta txinda eta zikloa eta enkajatzea eta hori eskuz, lan asko da, eta esan nuen, egingo digitalki. Orduan erabaki nuen besoak argazki batzuk aparte egitea, eta gero integratzea, bai? Hemen ikuste ditu zuten ere eskuiletsuak hemen tartean, bai? Vale. Eta, ja hasi nintzen lantzen hau digitalki, bai? Eta zertatik hasi nintzen, beti bertigarrien hau, buru animatu nahi, zertako engainatuko. Eta hori, hau da berez buruak hartu, besterik gabe jarri, eta igual hau ez da definitiboa, gero digitalki batean egiten nu ustut sorpresa, zer egiten duena, distorsionatzen da gehiago, eta begiak begininiak jarri, bai? Eta, hori, hortzak ezkutatzen ditu, eta, behin buruarekin gustora geldituta, gorputzaken jarraitu behar da. Orduan bestearen antzera, dago hau super triste, ikustu zute ze gauza raroak egite ditun, eta hori. Esan behar dakat, personai hauetan
fotograma asko aurreztu nitula, zatik handaka estetika bat erdi albogoa bezala, nun ez dudan egin ber hanka bakoitzaren bidaia osorikan. Ez dakit ulertzen diazun da, tipo Mario originalaren antzera, bi hankak nazten dira, baina bueno, guk ilusioa egiten digu, berez, gero ikusi, ilusioa egiten du, edo igual hauan ja ez, esan dizu dalako, hanka bakoitzak ziklo osoa duela, bai? Baina ez da horrela, bai? Berez, esan behar dakat ere, animatzerako garaian, animazioan hasten zarenean, animatzen duzu gaizki, gero pentsatzen duzu fotograma pila bat sartu eta geldituko dela askoz hobeto, gero kontuatzen zara, ez da kala inungo indarrikan, eta gero azkenean, benetan, pentsatu nahi dut animatzaile ona dela, jartzea behar diren fotogramak. Ez gehiago, ez gutxiago, bai? Animazioak indar gehiago edukitzeko, bai? Eta hori hemen berdin, behar jabein hankak motxau jarrita, gorputza animatuta, gorputzari gero itxatxi nioan buru estatiko hori, simu serioa. Eta bero behin ja dena prest dagoela, jarri nizkion beso horiek. Besoak aparte hori itxatxita, itzalak digitalkin sartuta, eta sudur zoleak jarrita, eta burua jarrita, berez personaia egongo zen prest, bai, bere txindatakin, bai. Eta hori, orduan stop motion da, bai, baina pixka tranpillakin, bai. Zatikan azkenean daka digital asko, bai. Hemen ikusten duzute nire plato izugarria, bai. Eta nire gelako maila, eta konturatu nintzen, ikasita eta hori errorekin, hau ez da handitzen, ez da izerretiko ez den zabaltzen. Hasieran hasten nintzen argazkiak ateratzen, besterik gabe, eta gero konturatu nintzen, karo, iluminazioaren legeen arabera, koloreak reflejatzen direla, eta guzti hori, orduan, oberrena dela fondo beltz bat edukitzea ez beste kolorek kutsatzeko personaia, bai? Justo, nahi baduzu egin laba giro batean eta behan jartzen badiozu kartulina naranja edo gorria, igual da justo bilatzen duzuna, baina nahi baduzu zerbait neutrala, hobeto ez argi erreboterikan egotea, bai? Fondo berdea jartzen dutena pelikuletan kentzeko kroma, no? Bai, fondo berde izaten da atzean jarrita, bai, berez batzutan ere gomendatzen da fondo neutral bat, gero hola, magikoki borratzeko, baina niri arazoak emateizkit, orduan erabaki nuen, nahiago nuela eskutsadurarik egotea, eta eskuz borratzea. Igual gaizki egiten nahi naiz ere, esan dut, bakoitzak bere mania azkalanerako. Aurkituko dut, lehen egiten nuen aplikazio batekin, izena zula Remove Background, dela web bidez ere funtzionatzen duena, baina, erresoluzio muga dazka, bideo batentzako nahiko, baina erabaki nuen ez zitzala gustatzen. Eta, gehiago persona gehiago, hau da kaktusa, laguntzen dizuna, eta tiro egiten du, bai? Eta gorratatzitu paiazo, nahiz eta hoendikan biojokoan ez du nitze egiten hoendikan, baina, hauetako baten hitz egingo du. Eta iristen gara protagonistara, Ainoara, hau dela oinezko korrikako ziklo arrunda, bai? Erabaki nun korrika joatea, arale bezala, edo ez dakit batzuk esaten Naruto la korriten dula, nien ez Narutoren generazioko. Eta hori, berez da norantza bat, baina gero dazka beste norantzak, eta gero eraso inberdu norantza guztitara, eta daneko komeria, bai? Eta min hartzen du, eta gauza asko. Ez dakit Photoshopenan nik uste ja ordua aspaldi pasan nuena, orduan ja joango gara nik uste ja. Pixkat, txapa honen ondoren, pixkat, nire etorkizunari buruz hitz egiten dator. Ez, nire planak zentzu diren, ez? Gustatuko litzaidake barraka horren bertan dakat euskera gutxean, gustatuko litzaidake hizkuntza gehiagotan jartzea, bai? Toki gehiagotan saltzeko. iOS-en sartzea, Steam-en sartzea, ordenagai azkenan merkatua dago, eta eduki gehiago sartzea, hitz egiteko pertsonaia gehiago, barraka edo pantalla gehiago, hori gaizkita ditzeteago, animazioak hobetu, eta gero gustatuko litzateke, beti proiektu motx bat egitea, urrengo asteburuan game jam bat dakat, eta beti atetzen dira ideiak, baina ondo legoak ez motxa egitea, zara gauza luzeak pixutxua dira. Eta gillotinekin egun ematen jarraitzea.
Eta bukatzeko, animatzen zaituztet animatzera, gomendatzen dizuet animatzen jarraitzera, gaina zuek, posten ez pila bat, eskola weben egotea, gure garaian ez zegoen hau, eta nik arte ederrak ikasi nituen, ez zegoela gaizki, baina konparatuta gaur egun dauden aukerakin, miri asko ematen dazute. Eta animatzen zaituztet, teknika berriak frogatzera, eta ere, bideojokuren batean parte hartzera, ez? Jaketa animatzaileak zareten, bideojokuen industrian lan asko dago, bai? Eta hori, gaina egin dezakezute gustatzen zaizuen teknikan, stop motionean egin daitezke bideojokuak, egin daitezke marrazken, egin daitezke vektorialak, egin daitezke dimentsiotan, egin daitezke edozein estilotan, eta, mila esker etortzeagatikan, mila esker aguantatzeagatikan bukera arte, eta, mila esker eskolari, mila esker Davideri, gonbidatzeagatikan, eta oso gusturako naiz, egia esan. Eta pentsatzen nuen motz geldituko zitza dela, baina ez, bira. Mila esker.